Bagara burujabetzaren aldeko mugimendua, eta orain dela 2 urte eta piko horrela hasi ginen, herri mugimenduan gauden hainbat kide elkartzen, eta ikusten ari ginela gauzak egiten arlo eta toki ezberdinetan, baina falta zitzaigula pixka bat elkartrukatzea gure esperientziak eta saiatzea borroka guztiak batzen, ez? Orduan, hasi ginen bueltak ematen eta pentsatzen zer egin genezakeen eta sortzen da anbizio horrekin. Saiatzea herri mugimenduan aktiboan dauden borroka guztietan, bai auzoetan, herrietan eta sektore ezberdinetan saiatzea horiek guztiak batzen, elkarbanatzeko esperientzia guztiak, saiatzeko logika berdinean jartzen eta bereziki tresna horiek sortzeko, ez? Faltan botatzen ditugun askotan tresnak zerari diren beste tokietan egiten eta inkluso zergatik ez borroka amankomunak eramaten, uste baitugu egungo sistema kapitalista oso bortitz ari delako gure kontra eta herri mugimendua izan behar delako antolatua, indartsua eta prestatua etortzen ari denari aurre egiteko. Eta orduan pixka bat, anbizio horrekin ari gara prestatzen pixka bat gure buruak, saretzen ari gara herri mugimendua, eta ez gatoz zerbait irakastera, baizik eta esperientzia hori guztiak elkarbanatzea, eta saiatzeko herri mugimendua eraginkortzen nolabait, ez? Eta borrokak izateko ahalik eta indartsu eta ahalik eta batuen bihurtzeko. Sistema kapitalistako zer argi dauka zer egin behar duen gure kontra eta askapen prozesu honetan guk jakin behar dugu oso argi ere nora joan behar garen eta naiz eta egunerokotasunean bakoitzak bere esparruan egon, bai lokalean, auzoan edo sektorean, saiatzea momentu horiek bilatzen, denak ezagutzen eta esperientzien bitartez sortzen herri mugimendu potente batez. Eta anbizio horrekin gatoz aurkezpenak egitera, bereziki topaketa horiek tafaian. Bertak esan duen bezala, prozesu honetan luzea izan dena, baina oso aberasgarria, zen Euskal Herri osoan ezagutzen ez genituen esperientzia pilo, borroka pilo, jende pilo ere, eta konturatu gara berez Euskal Herrian gaur egun martxan dagola askapen prozesu bat, baina igual ez gara ez dago hartzen ere. Baina bertan dago jende mordoska gauza pilo egiten eta gainea batzen gaitu gauza bat, eta da herri boterearen nahia eta gero herri botere hori eraikitzeko eraikitzen ari garen burujabetza guzti horiek. Baina egin dugun hausnarketa da, guazen elkar elikatzeko, guazen elkar lan egiteko, guazen sortzera tresnak hori horrela gauzatzeko. Eta horretarako sortu daban, eta horretarako gure ekarpen xume gisa jarri nahi izan dugu topaketa hauek, Tafaian maiatzaren 24an. Zen, 15 arlo ezberdin gehiago geratzen dira, baina hau da lehendabiziko hasia, berea zerbait loratzen den hortik, eta 15 arlo horietan lortu nahi duguna da, hori jendea kontatzea. Zertan ari den, jendea kontatzea, zer beharrak ikusten dituen saretzeko prozesuan sakontzeko eta eraginkortzeko berez egiten ari den lan eskarga hori Euskal Herri osoan. Eta orduan, horregatik planteatu dugu azoka, 10:00 hasten da azoka, eta 11:00 hasiko gara topaketekin beste eremu batean, arloka bananduta eta helburu horrekin, Eta helburu horren baitan sartzen da agenda bat osatzea, Zen herri boterea eta burujabetza da gure funtsa, guztion funtsa gainera, eta orduan sortzea harreman agenda hori guztien eskura egoteko eta izateko abiapuntua gero eta handiagoa egiteko agenda hori. Hori alde batetik. Bestetik, sortu nahi duguna egun hortatik da hasteko marrasten mapa hori, elkar ezagutza bultzatzeko eta esateko, bitu non ibiltzen direla ez daki nola. Nolabait da, konpartitzea guk bizi izan duguna,
jende guztiarekin eta pizteko jendearengan dugun ilusioa, zen Euskal Herria bizirik ez, eske dago, proiektuz beteta, jende ilusionatuta, mordoska dago hor, eta elkar ezagutza da funtseskoa hori aurrera ateratzeko eta askapen prozesua herri mugimendutik eraikitzen ari garena eraginkortzeko eta egonkortzeko. Ekarri ditugu esperientzia ezberdinak, Baskari ondoren, zen deitu digu konspirazio Baskaria, zen Euskal Herrian egia da, mahai baten bueltan sortu dira ideia eroenak, baina eraginkorrenak ere. Orduan gure asmoa da hori, Baskari horren ondoren, jende guztiari erakusteko, ez horren urrun, Tolusetik, etorriko dira, Andaluziatik, Kataluniatik, erakusteko haien borroketan ze punturaino izan den iraginkorra desobedientzia. Batzuk gelditu zuten autopa bat, beste batzuk CDR-ak bezala kontatuko dute haien esperientzia Països Catalans, eta gero ere Andaluziatik desjabetzak egin zituzten Mercadonan, eta hori ere oso baliogarria izan zen jende zumearentzat, eta Marinaledatik ere etorriko dira, azaltzeko haien historia, nola desobedientziaren bidez eta ekintza zuzenaren bidez lortu zuten lurra eta etxebizitzaren eskubidea eta hainbat eskubideak jende guztiarentzat, eta gero beste alde batetik eta paraleloki egongo da beste bilkura bat, herri botereaz solasteko eta haien esperientziak partekatzeko etorriko dira kide batzuk Kubatik, Venezuelatik, Filipinasetik, Marinaledatik ere, Marinaleda bertan egongo da ere, eta Argentinatik. Eta arlo hori demokrazia komunalak dinamizatuko du, eta orduan dira bi elementu ere adierazteko ondoan baditugula gaur egun adibideak eta gure auzokideak ari dira hortan, eta gu geuk kapaza gara hori egiteko historikoki egin dugulako eta eginen dugulako. Eta de hecho, desobedientziaren eraginkortasuna erakusteko planteatu dugun ekimen horretan aurkeztuko da beste behin. Errezetaren liburua, historikoki egiten dugu irakurketa bat, nola Euskal Herrian ere desobedientzia eta ekintza zuzena ze punturaino izan diren eraginkorrak. Orduan, naiz eta gaur egun grisa izan, gonbidatzen zaituztegu guztiei parte hartzeko eta Faian Kriston eguzkia egongo delako. Eta, pentsatzen dugu, naiz eta bai modu individualean edo modu kolektiboan zaudelako eragile batean edo ez, bertan izango dugula denok aukera ezagutzeko, izango dugu denok aukera parte hartzeko eta ikusteko zenbat eta zenbat borroka piztuta dauden, eta gainera, eztabaiden bitartez nolabait irakaspenak eta bakoitzak besteari entzuteko uste dugulako horrela ikasten dela asko eta horrela lortuko dugula eraikitzen herri mugimendu bat oso indartsua, beraz, denak Tafallara 24an.